zen uso kurtsu bat epaile gehiagoen. Guruko eta produktoreak ekartzeko gogo, zaurten den lortu dugus, eta haiek ekartzen dabe eurindekien eta konjuturik eta onena. Bai, horretaz aparte gero frontoian ere hor eskulan gintza, ez da? Bai, eskulan gintza daukagu frontoian, beste hogeta magoz kostu, haiek ekartzakadez gauzarik eta politenak, eta animatzen dugu jendea, ba, sartzeko frontoia eta gauza politek ikusteko. Ba, esan duan, zer daztatu, zer ikusi, zer probau, zer erosi, baina animaliak ere bai, gaurkoan. Bai, hainbat bizi daukaguz, behiak, iriponiak, hauntzak, egaztiek, daneri daukagu gaur loiuko ikur honetan. Egiteko guz, hemen gari dunek, eta gero arte hogi behiken dugu eta integrala be bai. Oso ondo. Bueno. Esto va. Bueno. Eta kajatzue den eskero ba pico esta batera eskola bertan eta bueno, y voy a hacer varios años y esta es otra muy bonita. Pues las cuidamos desde 15. Yo hablo con la barriquichera. Thank you.
azkenean dizitako bitxaren...